Datuak agortu egin zaizkit. 2 giga nituen, baina orain interneterako konexioa eten egin zait. Ezin didazu bonu bat erosi? Ama, eta zelan igoko ditut neure argazkiak Instagramera? Lagunekin konektatuta egon behar dut. Bai, ama, bai. 4,7 bat atera nuen azterketa horretan, eta irakasle ziztrin horrek suspenditu ninduen. Ez da nire errua. Ama, mierda! Kakazarra. Bai, ama, datuak agortu egin zaizkit. 2 giga nituen, baina interneterako konexioa eten egin zait. Ez nidea zu bonu bat erosi? Baina nola egoko ditut nire argazkiak Instagramera? Lagunekin konektatuta egon behar dut. Ama, giga bateko bonua 5 euro baino ez direla. Bai, 4,8 bat atera nuen mateko azterketan. Eta irakasle ziztrin horrek suspenditu ninduen, ez da nire errua. Ama? Ama? Mierda. Bai, ama, datuak agortu egin zaizkit. 2 giga nituen, baina orain interneterako konexioa eten egin zait. Ezin didazu beste bonu bat erosi? Eta nola igoko ditut nire argazkiak Instagramera? Lagunekin konektauta egoteko behar dut. Baina, ama, giga bateko bonua 5 euro baino ez direla. Bai, 4,9 bat atera nuen mateko azterketan. Eta irakasle ziztrin horrek suspenditu ninduen. Ez da nire errua. Ama? Ama? Mierda. Kakazarra. Bai, ama. Interneta eten egin zait. 2 giga nituen, baina orain interneterako konexioa eten egin zait. Ezin didazu bonu bat erosi? Baina, giga bateko bonua 5 euro baino ez direla. Ama, eta nola egoko ditut nire argazkiak Instagramera? Konektatuta egoteko behar ditut. Ama, hori ez da egia. Ez nuen azterketan kopiatu. Mugikorratera nuen, baina musika entzuteko. Ama? Ama? Mierda. Ei, hau gure modema da. Gainera, guztiok konektatuz gero, konexioa gainezka egingo du, eta sarea blokeatuko da. Pasaitza behar dugu. Hementxe dago pasaitza. Zazpi sartu behar ditugu. Joder, azken aldi honetan 7 zenbaki ditzosoarekin. 7 zenbaki magikoa da. Perfekzioaren simboloa da. Kultura askotan agertzen da eta guretzat euskaldunontzat esan nahi berezia dauka. Azteiko 7 egunak, Ostadarriko 7 koloreak, Euskal Herriko 7 lurraldeak, 7ak bat, Edurne zuri eta 7 potxak. Munduko 7 itsasoak, antzinako munduko 7 mirariak, 7 nota musikalak. Uztaiak 7. Gora San Fermin! Ederto, konexioa eginda. Orain nire tuita idatzi ezaket eta Twitterreko jarraitza bidali. Geldi, txioa esan nahi izango duzu. Twitterra mailego itxusia da. Euskaldunok Twitterrean txiokatu egiten dugu. Txoriek egiten duten moduan. Txio, txorro, txio. Beno, bada garaia egiten etorri garena egiten hasteko. Ongi etorri, 7 kantu, 7 kontu, 7 konexio ikuskizun didaktiko honetara. Wifi aririk gabeko transmisioan, euskal kantagintzari buruz hainbat gauza ikasteko aukera izango dugu. Eta denok batera, hainbat abestia besteko aukera izango dugu. 7 kantu, 7 kontu eta 7 konexio. Ikuskizun honek euskal musikaren transmisioari buruzko pintzelada bat izan nahi du. Kantutik kantura eta kontutik kontura. Listo, lehenengo txioa bidalita. Horiko zoria gure lehenengo kantua izango da. Hashtag 7 kantu, 7 kontu, 7 konexio. Geldi, hashtag ez. Euskeraz traola esaten da. Traola. Traola edo trorarik ez dute esango nik. Abestiaren aurkezpena neure kontu. Neuk prestatu dut. Nafarroa eta Zubero arteko mugan, bada hori izeneko mendia. Hori mendian txori txiki bat bizi da. Txori horrek
handu bere jaiotza, handu bere janaria, eta han bizi da zoriontsu. Horiko txoriak hori menditik ihes egiten badu, heriotza topatzen du. Horiko txoriak horin bakarrik bizi da zoriontsu. Horiko txoriak horira nahi. Horiko xoria horin bakean da bizitzen, bere larre sasietan ez da hura jaten. Hantzen sort hühan handitu hanari zen maitatzen, han bere ümen artian gozoki du kantatzen. Toki ederra zuberoa, behinan egonda, erromantikoa baino romantikoagoa. Behinan egonda, erraz ikusten da horiko txoriak zergatik ez duen aldegin nahi. Baina hori ezen izan, zuberoko biztalei gertatu zitzaiena. Herri mina sentitu bai, baina askok eta askok kanpora atera behar izan zuten, mundu gerretan armak hartxera. Frantziara, Amerikara. Emigrazioa euskaldunok zainetan daramagu. Etxaunek jada agur ziberua kantatzen zuen. Agur ziberua, bazter guztietako txokorik ederrena. Iparragirre ere ona zen herrimina harriazten. Gaztetatikan, herritik kanpora. Euskaldunok betidanik herrimina sentitu dugu lan kanpora joatean. Erbesteratuak izatean edo abentura bila joan garenean. Baina badakigu etxa bezalakorik ez dagoela. Ikusten duzu goizean argia, azten denean menditxo baten gainean. Jan Gorostarzu ere zen ona herrimina adierazten. 1859 urtean, horiko zoria olerkia Lore-Jokoetako bertso lehiaketara bidali zuen, eta bigarren gelditu zen, ontsasko urrea eman zioten. Lore-Jokoak aipatu dituzula, tope da pentsatzea egitenaren garen loraldi hau, Grezian eta Roman sortu zela udaberri aldean Flora Jainkosaren omenez. Gero erdiaroan, Frantzian, Valentzian eta Katalunian egiten hasi ziren. Antona Badiak ona Euskal Herrira ekarri zituen arte. Gure Antontxuk Euskal Pizkundearen hasiera ezarri zuen. Euskal Lore-Jokoak diruz lagunduz eta antolatuz. Lore-Jokoek 1853 urtetik 1908 urtea iraun zuten. Beno, utzi teoria arroioa eta gatozen arira. Hemendik ezin garatera, Lore-Jokoetan gertatu den konturik zelebrena kontatu gabe. Gure lana da. Mila bederatzireun da bateko abuztuaren 26an. Bilbo, Arriagan txokia lepoz gainezka. Bilbon, lehen aldiz Lore-Jokoak antolatzen dira. Lore-Jokoen sarrerak Italian unamuno gonbidatu dute, eta hala berak bomba bota egiten du. El vascuence se extingue sin que haya fuerza humana que pueda impedir su extinción. Muere por ley de vida. No nos apesadumbre que perezca su cuerpo, pues es para que mejor sobreviva su alma. Salamankako rektoreak euskarari buruzko jarrera oso kritikoa izan zuen, eta ikusle askori ez zitzaion gustatu. Zelako movidón. En el milenario euskera no cabe el pensamiento moderno. Bilbao hablando vascuence es un contrasentido. Tenemos que olvidarlo e irrumpir en el castellano. Y es que nos cuesta menos esfuerzo aprender el castellano que transformar el vascuence, que es un instrumento sobrado, complicado. Hori erretolika hori, gustura gelditu zen gure unamuno. Baina, 100 urte eta gero,
Zaz, entola boka. Bete-betean ahoan. Horiko zoria kanta Euskal Herritik kanpo egotean inoiz herrimina sentitu dutenei eskaini nahi diegu. Gurekin batera, soinuan, Kepa Junkera eta besten ikastolako andereñoan Nerea Zuloaga. Horiko zoria horin bakean da bizitzen, bere larre sasietan ez da hura unatzen. Hantzen sortuan handitu, anari zen maitatzen, han bere umen artean gozoki du kantatzen. Hantzen sortuan handitu, anari zen maitatzen, han bere umen artean gozoki du kantatzen. Horiko zoria horin bakean da bizitzen, bere larre sasietan ez da hura unatzen. Hantzen sortuan handitu, anari zen maitatzen, han bere umen artean gozoki du kantatzen. Hantzen sortuan handitu, anari zen maitatzen, han bere umen artean gozoki du kantatzen. Euskal kantutegian, txoriek, naturako beste hainbat elementuk bezala, paper oso garrantzitsua hartzen dute. Simbologia aberatsa da. Kukuaren ardura bakarra, eguzkitan gozo ipini eta kukuan eta kukumen egitea da. Gero, beharrautzak inoren gabian jarri ostean. Uzoak, txantzangoriak, beleak, eperrak. Eta kukuak, niri gehien gustatzen zaizkidanak, kukuak dira. Kukutu euskaraz eskutatzeko erabiltzen dugu. Horregatik, umeek eskutaketan behin eta berriro uzoa aipatzen dute. Kuku miku, kainola, kaina berea, larroza, pitzoketa, pitzote, jaunak nora zoazte. Kalean gora, kalean bera, biribiltzua alkate. Eskuan daukat azie, poltzan urre gorrie, amamatzuak balekie, kenduko leiztake
Begie! Hori Bizkaiko kantu jolasa da. Nafarroan ere, eskutaketan jolasteko kukua erabiltzen dute. Kuriketan, koroketan, Iruñako portaletan. Kurik, korok. Kuriketan, koroketan, Iruñako portaletan. Kurik, korok. Umeila estanak eta kilikilek egiteko ere erabiltzen da. Kuku, miku, santaliku, zoriak umeak egin ditu. Non! Aritzaren adarrean, kaka gure neskaren bizkarrean. Geldi, geldi! Kukua ikustea edo entzutea oso zaila da, baina ben, entzunez gero, zorionekoa zara. Hainbat atzotitzetan agertzen da. Kukua entzunez gero, poza. Kukuaren hotza aituz gero, gaizoek esperantza. Kukuaren hotza, zarren indar berritzea. Horrek kukua jo du, zortea izatea da, eta ukuako kerio zoritzarra. Zan molde mafioseak ere bat ditu. Horrek ez du hurrengo kukurik entzungo. Eta adarra jotzekoa, kuku honi eta kuku horri ibiltzea. Kukutik kukura egin, urtebeteko tratu egin. Kukuari prakak egin, alferriko lan egitea. Eta gehien gustatzen zaidana, kukua beti kuku. Gizakiok ez garela izaera aldatzen esateko. Antzina, Euskaldunen egutegiak 2 urtaro bakarrik zituen, uda eta negua. Uda, martxoaren 25ean kukuaren etorrerarekin hasten zen. Hitz handiak dira, baina ama Bergina kuaren etorrerarekin aurdun gelditu zela diote. Martxoaren 25etik abenduaren 25era 9 hilabete daudelako. Pentsa, kukuaren magian oraino heltzen den. Zer, kantatuko dugu? Kantatu ez, kantatu eta dantzatu. Bai zera, nik ez dut dantzatuko, arritmikoa naiz, eta hori, kukuari prakak egitea bezalakoa izango zen, alferrikakoa badakizu. Orduan ez zaitez, eriko alkata izango zara. Bigarren kantua, kukua eta amilotzaren arteko solasaldia da. Bitz hori, bietzai, ora orgoiko kantua. Horra orgoiko dantza kantua da. Resurrección Maria de Azkuek jaso zuen bere cancionero tradizional basko izeneko liburuan. Gure kasuan, Markina Zemengo tradizioan urte askoan iraunduen dantzakanta dugu, maigainekoa. Markina Zemeinen, irailaren 29ean, San Miguel egunean dantzatu izen dantza hau. Garai hartan, afari ostean udaletxean bertan egiten zen ikuskizuna. Parte hartzaileak, herritarrak eta herriko agintariak izaten ziren. Mai gainere egota, bata besteren segidan dantzatzen zuten. Mai buruan, alkatea zerion oizen. Eta horrek, dantzariei, ardoz beteriko edalontzi bana ematen zion, dantzatu horretik. Nik uste dut nahikoa azalpen eman dituzuela ez? Kantuan eta dantzan hasi dezagun. Oraingoan musikari Elias eta Eli ditugu. Aurrera. Aurrera. Kukuak umiak egin dozaka
Tronuen jokoa telesaileko azken denboraldia emango dute, irrikita nago ikusteko. Telesail honek oso engantzatuta nauka benetan. The winter is coming. Iparra, hegoa, Lannisterrak, Startarrak, gure ipotz maitagarria, ibiltari zuriak, dragoiak... Zalantzarik gabe fantasia mundu liluragarria. Hemen gaude, kale ziren alde. Hemen gaude, kale ziren alde. Kalezi herria zurekin, kalezi herria zurekin. Baina zuek zer, burutik joza zaudete ala, hau euskal kantagintzari buruzko emanaldi bat da, ez da manifa bat. Ei, ez gaiaz ez biratu. Tronoen joko aurreko denboraldia Euskal Herrian grabatu zen, ez da gutxi. Egia da, Gaztelugatxe azkenaldi hontan topera dago. Tokioko metroa baino petatuago dago. Tronoen joko eta Euskaldunen arteko konexioa sakonagoa da. Oinaztarrak eta ganboatarrak. Lehinunen artekoa baino haratago doa. Bertan dagoen pertsonaia bat, euskaldun baten bizitzan erritzen da. Arya Stark. Garaiko aurreritzi guztien aurka joan egin zen, gizonez jantzi zen eta bire bidea jarraitu zuen mendeku bila. Aber, baina pertsonaia hori ez da berria. Mulan, Disneyko pelikulan ere agertzen da berdina. Mulan, aita babesteko gizon jantzi eta gerrara doa. Gizon jantzen den neska gerlariaren mitoa oso zabalduta dago Europan zehar, eta guk euskaldunok geurea daukagu. Catalina Erauzo, la monja alferez. Catalina, Gipuzkoako nobleziaren alabetako bat da. 16. mendean jaio zen. 3 urterekin monje kometu batean zehatzen da, baina 16 urterekin hortik alde egitea erabakitzen du. Horaziko da bere benetako abentura. Catalina, gizon jantzi eta morroilanean ibiliko da Espainian zehar. Hortik Ameriketara joan arte. Txilen, Argentinan, Perun, morroi soldatu izatetik teniente alfereza izatera heldu zen. Gure Catalina oso lizkartzalea zen, indigena asko hil zituen, ez da haragoteko agia zan. Lizkar guztien ondorioz, aita santuak bere berri jakin zuenean, erromara ditu zuen, eta han gizon jantzteko baimen berezi bat eman zion, bere bizia salbatuz. Europan zan zehar mito oso handia bihurtu zen. Catalina Erauzo, la monja alferez. Catalinaren bizitza euskada balada batean jaso zen da, neska soldadoa izenekoa, eta hori da kantatuko duguna. 3 truk eta gorkaken herriek 2 bertzioz berdin egin dituzte. Barkatu, Katalinaren bizitza beste ipini baino lehen, beste kontu batez hitz egin nahi dugu. Publikoarekin hausnarketa bat egin nahi dugu. Historian zehar, hainbat pertsonai gertatu zaien eta gertatzen zaien bezala, Katalina bere garaiko ohituren gatibu izan zen. Katalinak bete-betean jotzen du transexualitatearen gaia, eta esan dezakegu bera izan zela lehenengo transexual onartua Euskal Herrian. Horregatik, gaur dugun egoera heldu arte, emakumek izan duten borroka omendu nahi dugu. Loraldiak eskaini digun taula hau, pertsonok maitatzeko daukagun eskubidea aldarrikapena egin nahi dugu. Nahi dugu bezala maitatzeko eta maitatuak sentitzeko. Gizakiok ditugu maitatzeko manerak, eta bada garaia aurreritz guztiei aurre egiteko. Ondarroako Ekairi, miren agurmea beren poema bat eskaini nahi diogu. Zuretzat, Ekai. Nik nahi nuke izan Aurore Dupin, eta nik agindu. Idatzi eta idatzi inork niretzat piona jotzen duen bitartean. Nahi nuke Valerian Mesainaren antza eduki, handinaia eta lizuna. Hiltzaile eta hildako kartzela eta espata erretxearren. Damaga izan eta Horaziorekin topatu Parisko zubietan itxordu barik. Arrainak sentitu bere musuetan. Aurberagatik egin egar zein barre. Antzeratu nahi nuke Teresa Kalkutakoa. Altzoan hartu gurutxe bat. Non hiltzatu esku beti huts hauek bankuko kartiarekin batera. Nahi nuke Ana Karenina iruditu. Trenbietako erregina. Amoranteari hatza altzatuz, erioaren mehatxuari turrit egin. Gura nuke asko maitatu eta maitatu hain bateratan. Funambulista mendiko botak jantzita, eskalatzaile tulesko arnesa jarrita. Gaztiak kantuan ta zarrak erabuzian, hori da pasatzen dana, Paris mundu guztian.
izan, aborraren bostian, kabo edo sargento izateko ustian. Milako fortunia notu harrapatu, amaikaia beteko sargento nombratu. Nerauen makumia, ofizialia, letrarik eskolarik, batere gabia. Agustin Antonio izan da neure izena, horitu dezuten no, ez da neure izena. Da denboria izena muratzeko, Agustina Antonia naizela esateko, moja sartzera noa, komentu batera, Jesusaren esposa, betiko izatera, San Euria, provintziania, ongi lastimatzen naiz, zu despeditzia, ongi lastimatzen naiz, zu despeditzia. Katalina Erasoren pertsonaia euskal balada batean jasota dago. Eta gure laugarren kantua ere, balada bat da. Baladak kantu narrazio laburrak dira. Gertaera edo historio labur bat kontatzen dute. Sarritan, borrokekin, hilketekin, ezinezko maitasun historikoekin eta heriotza bortitzekin zerikusia dute. Europa osoan oso zabalduta dauden kontakizunak dira. Eskandinavian, Eskozian, Hungarian, Italian... Ahoz transmititu dira. Etenik gabeko kate iraunkor batean. Horregatik, balaek hainbeste aldaera izan dituzte. Bertso gehiago edo gutxiago, hitz batzuk edo besteak, toketa lekuen izenetan aldaketak. Baina zenbait ezaugarri ere komunan dituzte. Musikaltasuna, baliabide estilistikoak, zenbakiekin metaforak, errepikapenak. Azken finean, baladek ahozko literaturaren altzor handiak dira. Euskal Herriko balada gehienak Bizkaian eta Iparralden jaso ditugu. Bai, bereziki Arratian eta Zuberoan. Guk Frantziako Anderea edo Frantziako Kortekoa balada aurkeztu nahi dizuegu. Aldaera da bertsio gehien dituen balada da. Guztira, 24 bertsio ezberdin ezagutu izan dira. Eta gaia Europa osoan zabalduta dagoen gai bortitza da, Amaginarreba gaiztoarena. Juanita, Frantziatik datorren emakumea da. Senarra topatu du, baina senarraren amak horren berri izatean, semeari Juanita hiltzeko agindu dio. Eta gai horre, kanta honek berriro ekartzen digu burura, nola, lehen, maitasunaren aurrean, ezkontzaren aurrean, maitasuna baino garrantzitsuagoak ziren beste atal batzuk zeuden. Juanita kanpotarra da, eta bere senarraren maila sozial ezberdinekoa denez, ez dago begionez ikusita bere elkartasuna. Horregaitik, Juanitaren amaiera oso tragikoa da. Senarrak puñal batez hiltzen du.
Etorri nintzanean, Frantziek hortetik, ama topatu neban, suitian tristerik, zer egiten dau ama, horrela bakarrik, nobedade barriak, entzun dodaz bainik, zer nobedade barri, entzun dozu ama, eskonetan zareala, bai semelaztana, nondikoa dangazu, zeure emaztea, Frantziek hortekoa, bai ama neurea. Juanita jaitzi zaite, txaldien gainetik, zatu itzudan puñalau, bihotzan erditik, zazpizaldi daukadaz, izeraz jantzita, sortzigarrentzua barriz, perlas ez talita, baten zuten dot, ez dakin nongoa, igual izango da, agoniekoa. Orain ikusi duzuen moduan, Euskaldunok oso iraultzaileak izan gara, baita tradizionalak ere. Egia esan, gure artean, beti azerre, lizkarretan eta beti borrokan. Hauxe duk hauxe, gure destino petrel hauxe. Kanta honetan, Nafarroako ohiturari eta tradizioari heldu diogu, olez egiteko ohiturari. Olez egitea Euskal Herri osoan oso zabalduta egon den ohitura da. Gabonetan, jaietan, festetan. Normalean, talde bat etxez etxe, tokirik toki joatzen ziren, hitz gozoa kantatzen. Diruaren truke. Hemen kantatuko dugun abestia Andrenobia kantua da, eta eskontzegunean bertan kantatzen zen. Senargaiaren eta senargaiaren artean kantatzen ziren kantuak dira. Hori bat ziren benetako eskontzak. Hori bai montajea. Errituen artean, etxe sartzea garrantzitsuenetarikoa zen. Bertan, emakumeak bere arreoa idigurdi batean sartu eta etxe berrira ematen zuen. Emakumeak gazte-gazteetan hasten ziren arreoa prestatzen. Zenbat eta handiagoak, gero eta beratzagoak zirenaren seinalea zen. Etxe sartzea egiteko idigurdia herritik pasatzen zen, familiakideak eta onbidatuak atzetik zihoazela. Ibilbidean alik eta zarata handien egiten saiatzen ziren, guztiak ohartzeko. Zarata egiteko toberak erabiltzen zituzten. Andrenobia, hile horia, ereki ezazu ataria. Badakarragu bada Juan Martin Bizarraundia, hile horia, ereki ezazu ataria. Badakarragu bada Juan Martin Bizarraundia. Hemen heldu naiz, baina beldur naiz, penak izan ote ditugun maiz. Hemen heldu naiz, baina beldur naiz, penak izan ote ditugun maiz. Benetatik libratzia elitzak izan gaiz, baina beldur naiz, penak izan ote ditugun maiz. Benetatik libratzia, elitzak izan gaiz. Ene maitia ez egon sustoz, biziko gera munduan gustoz. Ene maitia ez egon sustoz,
gastoz, ez egon sustoz, biziko gera munduan gustoz. Palazio bat eginen, dugu zekalez edo lazoz. Hasten den guztia amaitzen da. Hasiera duenak amaiera du. Bizitza bera ere olatua da. Joaneko bidaian itsasertzean desagertzen gara, gure arrastoa utziz. Eta hitzak baino ez zaizkigu geratzen, norberaren hitzak, gure hitzak. Ikuskizun honetan gure musikaren eta gure hitzen transmisioari buruzko hausnarketa plazaratu nahi izan dugu. Gabriel Arestik arrizkorri bat inela kontatu zigun. Baserriaren gotorlekuaren barruan arrezia izaten zela. 19. mendearen amaieran, industriaratza eta gerrak artean, burdinazko herri bihurtu ginen eta gure transmisio eredua aldatu egin zen. 20. mende aldera, Bernardo Altzagak arezko herria ginela kontatu zigun. Garai berrietara zaharrak berri. Eta orain, zer? Gaur egun, zer gara? Nola gaude? Euskaldunon botila erdi ustua ala erdi beteta dago? Kantuak ikasi ditugun bitartean, Euskaldunok daukagun altxorra sohartu gara. Baina botilan, zuloa dagoela konturatu gara. Txikienetan handiak gara, eta handienetan txikiak. Euskaldunak wifi herri bihurtzen ari gara, estadura behar dugu. Euskaldunoi datuak ezin zaizkigu agortu. Gure hitzen transmisioa etengabe errepikatu behar da. Horregaitik, seigarren abestian, zara eta modernoa ondo baino betu uztartzen jakizuten pertsonei omenaldia egin nahi diegu. Mikel Laboak musikatutako eta Bernardo Atzagaren letra den gure hitzak poema kantua aukeratu dugu. Mikel Laboak eta Bernardo Atzagak ondo baino beto bazekiten kultura eta ohituraren tradizioa errepikapenean zeitzala, hitzak errepikatzen. Hizkuntzaren bizitza errepikatzean garatzen da, hizkuntza eta kultura baten bihotza errepikapena da. Hizkuntza saboiaren aurkakoa da. Hitzak zenbat eta erabiliago, orduan eta beratsagoak dira. Hitzaren iturriak izuri behar du duen ura. Kantuek irauten duten herrian zaharrek ez dute tradizioa galtzen. Gazteek tradizioaren oroipena galtzen uzten ez zietelako. Gazteek, aurrak eta zaharren tradizioa galtzen zutelako. Hitza biziko bada, nahitaezko da errepika. Nahitaezko da jendaren ahotan, behin eta berriro egon dadin. Gure hitzak. Horiko xoria, horin laket. Horiko xoria, horira nahi. Horiko xoria, horin bizi. Gure hitzak ezan berriz ezan, ez daitezela astu, ez daitezela gal. Elur gainean txorian karinek, utzitako arrasto zain, ederra bezala zen. Kukua, kukutu da. Iruñean, Bilbon. Kili-kili, dantzan.
Arratiako Juanita. Sakanako Eskonberriak. Donostiako Katalina. Gure hitzak ezan berriz ezan, ez daitezela astu, ez daitezela gal. Elur gainean txorian karinek, utzitako arrasto zain, ederra bezala zen. Hitzak munduarenak dira. Mundu bakoitzak baditu bere hitzak. Gure hitzak errepikatu nahi ditugu. Gure hitzak ezan berriz ezan, ez daitezela astu, ez daitezela gal. Elur gainean txorian karinek, utzitako arrasto zain, ederra bezala zen. Gure hitzak ezan berriz ezan, ez daitezela astu, ez daitezela gal. Elur gainean txorian karinek, utzitako arrasto zain, ederra bezala zen. Bueno, amaiera aldera hiltzen ari gara, 7. kantua falta zaigu, baina zer esan zaila da, ez? Nik uste dut musikaren bidez transmititu nahi genuena esan dugula dagoeneko. 26 ikasle, hainbat musikari, eskerrek ematen hasiko banitz, zenitzatekela geldituko, baina eskerrik asko Kepa Junkerari, Nerea Zuloari, Itxaso Arrietari, Elisabeteri, denei benetan, eta nola ez gure ikaslei. Transmisioa, hori izan da, plazeratu nahi izan dugun gaia, garrantzitsua da, oso. Gure ikasleak mobilarekin ibili dira, deskonektatuta ibiltzen dira, konektatuta daudenean. Eta hori sebera gertatzen zaigu ere euskaldunoi. Transmisioan asmatu behar dugu, Unamunok esaten zigun moduan, hori sebera gerta ez dadin. Beste 100 urte barru, hemen bestelako ikasle batzuk egon daitezen, euskaldunok jaso duguna altxorra errepikatzen. Horretarako, amaitzeko taberna ibiltaria daukagu. Nola bizi ala kanta abestuko dugu. Euskaldunok kantaria garelako. Euskaldunoi kantatzea gustatzen zaigulako. Kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Pirritx eta Porrotxek ere abesten zuten, ezta? Ni euritan tabanintz, egingo nuke zure sudurrean txirritz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Taberna ibiltaria, eskerrik asko!
neko txarra gara kantetan, neko sona, kantetan eta dantzan egiten erakutzea eta ikusi gu. Azeke laguntza beharko dugu, zu ona, kantau kantateko. Venga, siget izan. Dano laguntza. Udako eguna ibero argietan, aireak ekarri indar guztietan, kantu berri zaiku sortuko guetan, eskentzeko kanpiztuko giroguna, ugaritxe bela biltzen da gizona. Baten aidian denene garrian, agarretatzia zuridagarrian, etxe ondoan biztu giroguna, nola biziala kanta, dio euskalduna, maitasun eman ezola, adio laguna, nula biziala kanta, dio euskalduna, maitasun eman ezola, adio laguna. Aienaitek utzi guri oparia, idatzian ere zendote ederra, agorrezta dinitzen iturria, nola biziala kanta, dio euskalduna, maitasun eman ezola, adio laguna, nola biziala kanta, dio euskalduna, maitasun eman ezola, adio laguna, nola biziala